Kaixo eta ongi etorri 11.bitera. Interneten astapenetan datuak soilik truka zitezkeen, datuak, testuak, aurrerago irudiak ere bana zitezkeen, audioak geroxeago. Egun, bideoak partekatzea askok eta askok egunero egiten dugun jarduera da. Eta horretarako erramintarik erabiliena noski, YouTube da. Bideoak eta YouTube horiek izango dira gaurko saioko bi ardatzak. Baina bestelako edukiak ere izango ditugu, ezin baitugu ahaztu korrika badatorrela. Korrika batean bideoak partekatzeko zuntza. Zein da YouTubera igotako lehenengo bideoa? Wikipediako euskal edukiek badaukate saria. Maitatu, ikasi, ari eta bideoak bidali. YouTubeko bideoa ala beste zeozer. Esan dugunez, bideoak eta YouTube izango dira gaurko programaren ardatz, eta bideoak partekatzeko ezinbestekoa da konexio on bat izatea. 50 mega nahikoa ote. Euskalteleko Eduardo Lejarreta ekarri dugu gurera, konexioi buruz hitz egiteko. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zergatik da garrantzitsua konexio on bat izatea? Ba bai, bideoak ikusteko oso garrantzitsua da konexio on bat izatea. Adibidez, bideo bat HD-en ikusi nahi baduzu eta zure etxeko konexioa motela bada, bideo ikusterakoan etengabe egongo da gelditzen eta irudia, itxaron beharko duzu urrengo irudiak kargatu arte bideoa ikusteko berriro. Aldiz, konexioan bat baduzu bideo osoa ikusiko duzu pausarik gabe. Baina, konexio on bat izateaz da beharrezkoa bakarrik bideoak ikusteko. Adibidez, bideokonferentzia bat egiteko, fitxategiak sarera igoteko deskargatzeko, ala, bideokontsolekin norgetako bebai, zure lagunekin sarean, konexio on bat izatea asko nabaritzen da. Konexioi buruz hitz egiten dugunean, burura zuntz optikoa, ADSL-a eta agian Wi-Fi-a erotortzen zaizkigu burura, zeintzuk dira euren arteko aldeak? Teknologia ezberdinak dira. Adibidez, ADSL-ak erabiltzen du telefonaren kable berbera funtzionatzeko. Orduan sare hauek orokorrez izaten dira oso instalazio zarrak. Interferentzia eta arazo nahiko aukitzen dute eta hori azkenean konexioaren kalitatean eta abiaduran nabaritzen da. Zuntz optikoaren abantailak edo ezaugarriak aldiz zeintzuk dira? Bai, zuntz optikoa esan daitekegu dela oso sare modernoa eta segurua. Transmisio kapazitate izugarria dauka ADSL-erekin konparatuta. Adibidez, ADSL-ak gaur egun 20 mega eman ditzake gehienez, teknologikoki ezin da 20 mega baino gehiago eman ADSL-arekin. Aldizun txoptikoa, adibidez, Euskaltelen dekogun gaur egun daukogun zarea monteuta DOCSIS 0.0 ditzen da. Zare honekin gaur egun emoten ditugun konexio azkarrenak dira 50 eta 75 megak. Baina teoria sare honek eman ditzake 400 megar arte. Orduan horregatik ezberdintasun handia dago bata eta bestearen artean. Horregatik esan daiteke zuntz optikoa dela etorkizunaren sarea. Orduan horregatik Euskaltelen konpromisoa da urtero sarean inbertitzen segitu, azken finean gure bezeroen konexioa urtero hobetzeko eta azkarragoa izateko. Baten batek 50 megako zuntza jarri nahiko balu etxean, zer egin beharko luke? Gaur egun Euskadin, Euskaltel gara konexio hau ematen dugun bakarra. Orduan nik uste dut bezeroa batentzako errezena dela Euskalteleko denda batera joan, eta bertan azalduko diote dana, gestio guztiak egingo diote. Bezeroan txako ez badiako ondo etortzen denda batera joatera, ere bai, deitu dezake gure call centerera basazpi telefonora, eta bertan ingo diote gestio guztiare bai. Eta beste aukera bat da gure web horrian sartzea eta bertan kontratatu dezakere bai. Dera den, Euskal Autonomia Erkidegoko eremu osoan zabalik dago edo kontsultatu beharko litzateke? Lehenengo osoa da jakinia beren herrialdean Euskaltel badagoen. Suerte hona badeko eta Euskaltel heldua da beren herriera, kontratatu dezake direktamente. Baina ostantzien, itxaron egin beharko duz, gure konpromisoa da Euskal Herrian osoan desplegatu gure kablea. Ba, eskerrik asko, Eduardo, eta horrengo arte. Ba, zuri, eskerrik asko. Ba, zuntz optikorik gabe lortu zuten YouTubeko sortzaileek lehendabiziko bideoa sarera igotzea. Ba, aldakizue zein den, jarraian ikusiko dugu.
Lehenengo bideo horretan, gaztetxo bat zooan agertzen da elefante batzuk atzean dituela. Printzipioz ez dauka ezer berezirik. YouTubera igotako zabor bideo horietako bat dela pentsaliteke, baina ez. Bideo horixe interneten historiako mugarri bat da. YouTubera igotako lehendabiziko bideoa alegia. All right, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all. Bideoak eta YouTube momentu zalde batera utziko ditugu eta arreta Wikipedian eta euskarazko edukietan jarriko dugu. Dakizuenez, Wikipedia mundu osoko Bolondresen ekarpenekin idatzitako entziklopedia virtuala da. Euskal Herriko eta Euskal Bolondresak motibatze aldera Azkue Fundazioak Ugarte Burusarien bigarren edizioa abian jarri du. Mentxe daukagu Rodrigo Gartzia, basarik eta honi buruzko detaile guztiak hobe azaltzeko. Kaixo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bazertan datza sarik eta hau? Bueno, igazbe egin gendu zen eta hau bigarren zera da, bigarren saioa egiten duguna. Eta guk nahi duguna da, esan dozun lez, Wikipediako sarrerak nolabait sustatu. Euskarazko Wikipedia ondo dago, modu erlatiboan, 44. Postuan dago. Guztira 268 hizkuntza dagoz Wikipedian, 17 milioi sarrera. Eta euskaraz, 65.000 bueltan. Orduan, ez, oso ondo dago, eta nik uste dut Bolondresei esker aurrera pausoa handi bat eman dugula. Modu erlatiboan hartuko bagendu eta 100 izango balira guztira hizkuntzak, 16. Postuan egongo ginake, beraz, ondo dago, baina uste dugu, hor apostua eta euskararen apostua eta Azkue Fundazioaren helburua korre dira, nolabait euskararen presentzia areagotzea sarean, eta guan uste dugu, Ugarte Burusarien bitartez egin aldugula, igaz egin gendun lez. Igaz bakarrik mugatu gendun osasun arloko zientzietara. Eta horton... Ugarte Burusariak barkatu azaldu dezagun lehendabizi, unibertsitatetako ikaslei zuzendutako lehiaketa bat da, eurek artikuluak unibertsitateko lanei buruzkoak edo idatzi ditzaten eta sarean jarri ditzaten, ez? Hori da, iaz egin gendun bakarrik osasun arlokoak eta horten zabalduko dugu arlo guztietara. Eta guan, ikasle bakoitzak eta bakarka egin behar dira lanak, ez taldean, aurkez dezake edo idaz dezake sarrera bat bere ikasketei buruzkoa. Gero guk antolatzen ditugu 5 arlo nagusitan, arloak dira, bata da natur zientziak edo matematika natur zientziak, bestea da gizarte zientziak, bestea humanidadeak, eta baita be osasun arloa, igeslez, eta teknika eta teknologia zientziak. Orduan, 5 arlo horren inguruan, gero sariak ere horren arabera, arlo bakoitzeko 2 sari emango doguz, eta hori da pixkat helburua, ez? Sarrera gehiago izatea. Unibertsitatez unibertsitate ibili zarete dagoenekoz, ikastaro batzuk ematen, ikaslek jakin dezaten, Wikipedia zertan datzan, eta ez zer da ikastaroetara joan diren ikaslek topatu ahal izan dutena? Bai, hori da. Gure webgunean igazbe zegoen azalduta zer dan euskarazko Wikipedia, zer dan wikifilosofia, nola egin sarrera bat, zegoen tutorial bat, baina horton eta unibertsitateko errektoradu ordetzakin, euskara errektoradu ordetzakin, berbain da ikusi dugu hobezala baitare ikastaroak antolatzea kampus bakoitzean. Eta hala egin dugu, pasadan martxoaren 15ean egin gendun Deuston, gero EHU Euskal Herriko Unibertsitatean egin duguz martxoaren 22ean Donostin egin gendun, martxoaren 29ean Leioan, eta atzo bertan egin gendun Araban,
eman, eta bueno, ba, emaitza ona izan dau, harrera ona, eta holan ikasleak be, badakixe Wikipedia editatzea zer dan, eta guan, egin jakue, sarrera orokor bat zer dan Wikipedia eta saltzeko, eta gero editatzen ikasteko, eta guan, espero dugu, ja, epea irekita dago, maiatzaren 6 arte luzatzen da epea, eta guan, ba, animatu behar ditugu ba, unibertsitateko ikasleak, ba, euren sarrerak egiteko, sariak oso potentea direlako, esan dut arlo bakoitzeko 2 sari dea, eta aukeran dago hartzea edo iPhone bat edo iPad bat, guan, ba, nik uste merezi da bela. Iñaki Ugartebururen izena hartzen dute sari hauek, baina nortzen Iñaki Ugarteburu? Bueno, Iñaki Ugarteburu, ba, oindala, ba, pare bat urte hil jakun, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea zan, Euskara Institutoko zuzendaria, osasun arloko irakaslea, horregatik hasi ginean arlo horretan, eta orduan bere omenez, ba, horrela emondotzegu izena sari hauei. Eta gainera lehiaketa honetan eskertu behar dugu, ba, unibertsitatea lehen aitatu dudazen unibertsitateen partaidetza, Euskarazko Wikipediaren lagunen implikazioa eta gero Elhuyar taldeak bebaiz, ikastaroak eta emoten lagundu dozku. Zer da sarituko dena lehiaketa honetan? Bueno, ba, sarituko dira lanik onenak, baina hor baloratzen da originaltasuna, teknikoki, haber nola egina dagoen, ia materiale osatua baldin badago, audioak edo bideoak itxatzita dagozen, euskerazko jatorrezko kalitatea, beraz, bueno, oro hartuta eta epaimaian egongo dira bai unibertsitateko arduradunak, bai Azkue Fundazioakoak eta bai Euskarazko Wikipedia eta administratzaileen ordezkapen bat. Orduan, ba, hori da baloratuko duguna. Eta espero dugu arrakasta izatea igez izan genduldez. Hori galdetu nahi nizun, iaz ere lehenengo edizioa abiatu zenuten, bakarrik medikuntza arloko ikaslei zuzenduta zegoela kontutan hartuta, zen olako harrera izan zuen? Hor ere, azkenean, 6 sari banatu gendu zen, eta karo, partaidetza mugatu haua izan zen, ba, lehenengo urtea zalako, eta baita ere jakintza arlo konkreto batetara mugatuta hauelako, baina arrakastatzua izan zen, eta gainera benetan aurkeztutako lanen kalitatea, eta batez be ba, lehen irabazlea miriku izan zena, ez izen horregaz aurkeztu zena, oso lan onak aurkeztu eta saritu gendu zen. Ikastaro batzuk egin dituzue dagoenekoz, baina ikastaro horietara joan ez diren ikasleek ere parte hartu dezakete lehiaketa hontan, zer egin behar da parte hartzeko? Bai, nola ez. Gure webunean, Azkue Fundazioko webunean, dago Ugarteburu saria eta jakintza librearen inguruko atal bat edo komunidade bat, berton azaltzen da, hau guzti hau, berton dago bebai tutorial bat, ikastaroa egin ez dabenak, be, ba, tutorial hori jarraituz ikasi edo ikusi aldau zelan editatu, eta gainera bertan registratu behar da, izena eman, parte hartzeko, eta, bueno, beraz nahiko erresa da, bakarrik, da, oki behar da, gogoa eta kemena, ba, lan original bat egiteko, baina, bueno, uste dugu, merezi dabela. Sariagatik, baina baita be, Bolondres moduan eta euskararen presentzia sustatzeko interneten. Gogoratu dezagun, sariak iPad eta iPhone bat direla, ez? Eta epeak noiz arte aurkeztu daitezke lanak? Maiatzaren 6 arte aurkeztu aldira lanak, gero epaimaia bildu eta aztertu behar dauz banan-banan lan guztiak, eta ekainaren erdi alderuntz 15-16 hortxe bueltan sariak emongo duguz. Ba, eskerrik asko gurekin egoteagatik beste behin ere, Rodrigo, eta hurrengo batean berriz ere hemen egongo gara. Eskerrak zuei. Eta zuek ez mugitu, bideoak euskara eta internet uztartzen dituen proiektua ezagutuko baitu goraintze. Inoiz baino teknologikoago etorri zaigu aurtengo korrika. Antolatzaileek sarea erabiltzen badakite euren mezua zabaltzeko. Maitatu ikasi ari eta hainbat bideo bidali dizkiete internauta eta euskalakariek.
Euskal Aklip lehiaketa martxan jarri genuen, ba, ikusentzunezkoen sorkuntzari tarte bat usteko, bai? Eta batez ere, ba, korrika 17 mezua lau haizetara zabaltzeko asmoarekin. Izan ere, ba, Euskal Aklip lehiaketaren helburuetako bat da hori, korrika 17 mezua maitatu ikasiari leloa lau haizetara zabaltzea. Euskal Herritik eta Euskal Herritik kanpo. Eta hori euskal ikusentzunezkoen sorkuntzari tarte bat usteko eta hori ze ba korrika 17 mezua zabaltzeko. Euskal Aklip lehiaketaren berri eta korrikan egin ditugun guztien berri, ba, Facebook korrikaren webgunean sartzeaz gain eta korrikaren webgunean horren berri emateaz gain, Facebooken eta sare sozialetan zabaldu egin ditugu berri horiek. Izan ere, ba, munduaren edozein txokotara iristeko aukera daukazu sare sozialen bitartez. Eta aukera polita da, izan ere, ba, hori, korrikak lagun asko ditu Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo eta euskalakari horiek guztiak elkartzeko tresnak bihurtu dira ba hori, ba sare sozialak, batez ere Facebooka. Korrika 17ren eskutik dator Euskal Aklip bideo lehiaketa. Baldintza garrantzitsuena da korrika 17ren mezua zabaltzea. Orduan gutxienez behin bideoklip horietan zabaldu behar da hori, maitatu ikasiari euskalakari leloa. Gero ba, beste baldintza teknikoagoak daude, ba, 50 mega baino gutxiago izan behar ditu, zip formatuan bidali behar da, Euskal Aklip delako kortinilla bat jarri behar da, baina batez ere hori garrantzitsuena da hori da, maitatu ikasiari euskalakari leloa erabiltzea. Maitatu! Ari! Euskalakari! Bideoei dagokionez denetari jaso dugu. Ba, bideo asko ba, ikastoletan, eskoletan, institutuetan egindako bideoak dira. Horietan batzuetan ba, gozeren kanta erabili dute oinarri gisa. Beste batzuetan ordea ba, koreografia bat montatu dute, dantza bat egin dute, beste batzuetan ba, abesti propioa sortu dute, eta bueno, ba, ikastoletako ez gain, ba, jaso ditugu Aekako euskaltegietako ikasleen bideoak. Atzerriko euskaldunen bideoak, ba, Argentinatik jaso ditugu bideo batzuk, beste bideo batzuk jaso ditugu ba, hori, ba, Londresetik, oza, atzerriko euskaldunen eta atzerrian euskara ikasten dutenen bideoak jaso ditugu. Denetarik apur bat. Nik esango nuke gehienak bizkaikoak direla. Sormen handikoak, ideia handikoak, batzuetan umore handiko bideoak ikusi ditugu, denetarik ikusi izan da. Eta ba, bai, batzuetan ba, hori, lotxarik ez dute izan euskalakariek maitatu ikasiari leloa munduan zabaltzeko. Eta Txile! Korrika! Ika, ika, ika! Korrika! Ika, ika, ika! Korrika! Bihar esango dizuegu, bihar jakingo duzuen orden irabazlea, eta gero aukera izango duzue, ba hori, apirilaren 17, Donostiara hurbiltzen zareten euskalakari guztiek, izango dute aukera, ba, Euskal Aklipen lehiaketa irabazi duen bideoa, hor, zuzenean ikusteko. Saria korrika 17ren mezua zabaltzen laguntzeaz gain, ba izan aipatu genuen makailu bat izango dela eta makailu hori izango da edo iPad bat edo iPod bat. Sare sozial eta internet eta teknologia berrien alde egin dugun honetan, ba hori teknologia berrien berriekin lotura daukan gailu bat, iPad edo iPod bat. Lipdupak egin dira, beste bideo batzuetan flashmobak edo koreografiak egin dituzte, eta antza ba, modan dagoen zerbait da, ze, izan ere ba, korrika 17 bere flashmoba grabatzeko asmoa dauka, apirilaren 17an Donostian, azken eguneko jai horretan. Gozeko aurretik, ba, guztiok dantzatu nahi dugu Pantxikategiak zuzendutako koreografia bat. Ikusi ez duenak, ba, aukera dauka, ba,
korrikaren webgunean ikusteko eta ikasteko eta ba apirilaren 17an gurekin praktikatzeko. Hori ikusentzunezko medioek eta sare sozialek eta internetek daukaten garrantzia ikusita, korrika sarean egotea oso garrantzitsua da. Ze ematen du hori webgunean ez dagoena edo interneten ez dagoena, ba ez dagoela. Gero eta gehiago dira webguneen erabiltzaileak, interneten sartzen diren pertsonak, orduan funtsesko ikusi genuen ba, ikusentzunezkoei eta interneti bultzada bat ematea. Jarraitzaile asko ditugu, 7.000 lagun edo sale bai, ezberdintzen dira lagunak eta saleak ditugu eta ba bueno, ba asko, ba ez dakit asko edo gutxi izango den, baina gu pozik gaude lehenengo aldia izateko, ba 7.000 euskalakari Facebooken elkartzea oso ondo dago. Eta bueno, YouTubeen ere aprobetxatu dugu korrika kanala sortzeko eta hor daude ba korrikarekin zerikusia daukaten bideo guztiak. Guk ekoiztutakoak eta beste edabide batzuek ekoiztutako batzuk ere bai. Ba, erabilpen horrekin bultzatu izan nahi dugu parte hartzailea. Korrika bada zerbait parte hartzailea, baina bueno, internet, sare soziala, webgunean ibiltzearekin batera lortu dugu ba, jendea gehiago mobilizatzea, jendeak parte hartzea ba, gure ekintzetan. Eta hori, zerbait parte hartzailea egiteko asmoarekin egin dugu. Karrera baino lehen hainbat gauza egiten dira, korrika kulturala daukagu eta korrika kulturala eta hainbat gauza eta horien berri emateko sare sozialak eta webgunea izan da, ba hori izan dira gure funtsezko tresna. Bai, dana prest, euskalakari guztiak mobilizatu ditugu eta bueno, ba Trebiñotik Donostiara milaka eta milaka euskalakari elkartzea da aurtengo erronka. Korrika.rg webgunean dana daukazu ikusgai. Pausoz pauso, korrika ala oinez, uste duzuna baino haratago joatea posible da. Hori bukatzeko aukeratu dugun iragarkian bidaltzen diguten mezua. Ikusten duguna omen da lortzen duguna. Ala ez, hurrengo astera arte. Hi there. The economic outlook doesn't look too bright. What you see is what you get, right? Think again. Hi there. The economic outlook doesn't look too bright. What you see is what you get, right? Think again. As you see here, the Swiss franc rises against the US dollar.